Ikurrina momentu hontan dago zelaian erdi-erdian. Horrek esan nahi du, kintzea edo tantu egiteko egin behar dula pelotak atzetik atera. Ez da izan du, ez tanto eta ez falta. Guk pelota ezagutu genuen erromatarrak erakutsi zigutelako. Tranquil, apal, apal! Han aurkitu zuten piramide bat, eta piramidearen barruan azaltzen zen pelota jokatzeko hau Euskal Herrian bakarrik jokatzen da? Pikardiaz eta inguru hortan asko jokatzen